txina, bale? Orduan, orain, botako dugu ura. Nun geldituko da ura? Eztiaren gainean. Eztiaren gainean. Glicerinaren gainean. Coca-Colarekin eren astu daiteke, edo beste baton batekin. Edo olioaren gainean. Coca-Colarekin gainean. Coca-Colarekin, horrek zer esan nahi du, Coca-Cola eta ura dautela? Bixu berdina, oso ondo. Azkenik, botako dugu, koktela bukatzeko. Eta horko txokolate bezalako koktela. Alkola, bai? Garbiketarako. Zauri dituzuenen botatzen duten. Toallita eta neotea batzutan. Toallita batzutan, badakizue, alkola berez gardena dela, baditugu beste ingrediente batzuk gardena zirenak, orduan egin deguna da, kolorantza bota, eta hau izango da urdin edo berdea ustez dala. Orduan, nun geldituko da? Eztiaren gainean, glicerinaren gainean, Coca-Cola eta uraren gainean, ala olioaren gainean? Olioaren gainean. Nastuta Coca-Cola. Coca-Colarekin nastuta. Glicerinaren gainean. Olioaren gainean nastuta. Nastu. Nastuta. Nasten da? Ondo behitu, eh? Zurrumbilo bat da. Uste aldezu eze forma raro hartzen nahi da? Hartzea. Horain nastu dena. Kutsarilla. Uste aldezu den hori gotzen nahi da? Nastu. No, nuntago alkola. Goi-goian, bai, azken finean nastu da pixka bat olioarekin, eta orain, bilatzen ari da bere tokia, bai?